Ibarrako udalak tarte hau eskaintzen dizu. Ibarra, azoka eta piparra, zero zaborbidean doan herria. Jada, 15. azoka berezia iritsi da Ibarrara, 15 urte, urte asko dira, eta lana ere pila izango du. Babai, babai, nire sortzaileetako bat naiz, eta lana asko du, baina, bueno, herri honek badu jendea beti prezago laneako, eta jende asko mugitzen da, eta... Beraz, Bolondresen lana ere oso garrantzitsua izango da? Oso garrantzitsua da. Principala, osak ez dago... Hori gabezak entuke azoka egitek izako. Sortu zenetik, lehenengo azoka berezetik 15. azoka honetara aldaketa asko jasan ditu azokak, azaldi guzu bereziki ze aldaketa izan da garrantzitsua? Bueno, bauentara 15 urte, bai, gure helburua zan bertako produktuak bultzatu, potentziatu, eta horpan pastakenteko aldaketak ondea. Hora indikane badaude, barazkiak badaude, gero eta gutxigo, gana bare bai, gero eta gutxigo, balen hortxe potentziatu nahi izan gendun orduan. Eta horrein, ba, bueno, artizauak, ikustezu denetik handago, produktu saltzeko, bai, aldaketa atean da. Zu hasieratik zaitugu bertan, azokan, 15 urte hauetan zehar, nolako aldaketa jasan du? Bueno, ba, azoka hau hasieran zan azoka bat piparran barne sartzeko eta sartzen genuen festa barrun. Ba, garai hartan aurreneko nik zinegozio izan ditzen kulturakoa, Ibarran da aurreneko nito bat unura zeaperi hau festa barrun zehon. Eta ikuste genuen haunditzeko eta zehatzeko inbertzala zeo zer desberdina, festatik enatea gendun eta beste un baten sartu gendun azokau. Azokau gara bat egiten gendun Euskal Herriko kalen, goitzeko segitan hasi, kotxe gelditu, trafiko guztik eta benga. Eta gero hasi zen pipar lehiaketa, eta hurre aparte hasi guen, eta ja pixka eta azoka indartzeko eta behai eta behai indartzeko piparreak eta dana banatu gendun eta guain ikusten duzu bezala irugunden egiten du. Gaurko honetan piperra dako garaia zuek, baina horrekin ez zenuten gutxi eta ondoren pintxoen lehiaketan ere bigarren postua, zer sentitzen da? Ba, izugarrizko poza, zergatik guk, naizta aurkari oso onak eta maila altukoak izan, guk ez lanetxua iruditzen zaigu eta lana egiten dugu. Guri, hemengo piperra asko gustatzen zaigu, eta saiatzen gean olabait ere goraipatzen, eta Donostian ere, gu Donostiarrak ea, ean hobeto ezagutzen den. Eta nolako pintxo egin duzu, Nolako, bueno, basea zen tortilla antzeko bat, eta gero zaukan kroketa, nola da, kroketa mortiakoa, eta kanpotik almendra pixka bat, eta gero salsa berezi bat, ez den de Iberiko. Pintxo lehiaketako garaiezuek izan zarete, ez da herrian geratu, Donostiara joan da aurten ere saria, zer sentitzen da? Bueno, iaz, izan ginen txapelduna, piperra da arloan, eta aurten tokatu zaigu pintxoka txapelketan, ez? Oso pozik gaude, bai. Ja, kompletatu duzu beraz, podiuma. Bai, eta datorren urtean hemen egon gogea ere. Ibarrako udalak tarte hau eskaintzen dizu. Ibarra, azoka eta piparra, zero zabor bidean doan herria.